Udala Euskadi Bono Denda kanpainara batu da Lekitxontzat 500 bono gehigarri eskainiz. Kitxo merkatari elkartiagaz eta musikaia musika eskoliagaz lankidetza hitzarmenak sinatu ditu udalak. Lekitxoko kiroldegizak udako ikastaruetan izena emoteko epia zabaldu dau. Estropadak, dantzak eta musikia. Hurrengo egunetan, hainbat kultur eta kirol ekintza eukiko doguz. Astebururako giro estaliza eta epela. Lekitxoko bonuez gain, ekainean zihar Euskadi Bono Denda kanpainia B martxan izango da eta Eusko Jaurlaritzak bultzatzen daben kanpaina honetara batu dira zen 27 establezimenduetan deskontuak eukialko dozuez. Kanpainien barruan dagozen bonuez gain, Lekitxoko udalak 5.000 euroko ekarpen egin dau, Lekitxarrentzat 500 bono gehiago lortzeko. Bono honen bidez, 30 euro baino gehiagoko erosketetan, 10 euroko deskontua lortu halko dozue. Euskadi Bono Denda kanpainara batutako dendetan lortu halko da zuzenian eta euskadibonodenda.eus orrialdian ikusi halko dozue bonuak eskuragarri dagozen dendak zeintzuk dira zen. Kanpainia martxan egongo da uztailaren 3 bitxartian. Lekitxoko udalak herriko talde desberdinakin elkarlanerako hitzarmenak adosten jarraitzen dau. Aste honetan, herriko merkataritza eta musika eskolien lana sustatzeko akordizuak sinatu dira. Alde batetik, Kitxo merkatari elkartiagaz hitzarmena sinatu da, honek urtean zihar eitzen da bezen ekintzak diruz laguntzeko. Bestiak beste, bono kanpainak eta merkatuen antolaketia. Bestalde, azkan urtietan musika eskolien eraikinean hainbat lan egin dira Eusko Jaurlaritzak zehazten da bezen irizpidietara egokitzeko. Oriolan eta musikaia eskola zerbitzuari jarraipena emoteko helburuagaz, musikaia eta udalaren arteko lankidetza hitzarmena barriztu da. Udan be, kirolain eta sasoionian mantentzia garrantzitsua da. Hori dalata, Lekitxoko kiroldegizak hainbat ikastaro proposatzen ditu. Spinning, ballet, bela, yoga, zumba, padel edo igeriketia moduko ikastaruak topa halko dira eskaintzaren barruan. Ikastaruak udan zihar emongo dira eta haur zein nagusiari zuzenduta dagoz. Izen emotia ekainaren 22 arte egongo da zabalik. Informazio guztiza lekeitio.eus orrialdian topalko dozue. Emon izena kiroldegizan bertan, edo 946243005 zenbakira deitzuta. Animatu, udan be, ein kirola. Uda girua heldu da dagoneko, eta horren erakusle hainbat ekintza eukiko doguzela hurrengo egunetan. Zapatuan, etorkizuna dantza taldien, udako dantza saioa eukiko dugu plazan arratzaldeko 7:00. Domekan, barriz, Bizkaiko traineru txapelketi antolatu da Lekitxoko uretan, goizeko 11 tardizetatik aurrera. Izuntza leian egongo da, eta espero dugu emaitza ona lortzia. Domekan be, ikasturte amaierako dantza emanaldia ingo da Santi Broward frontoian, eguerdiko 12:00. Eguenian, musikaia musika eskolien aste musikaleko lehengo emanaldia eukiko dugu udaletxeko eskileretan arratzaldeko 7:00. Azkanik, gogoratu ekaineko egunetan Lekitxo Bedarra elkartiak hortuko ikastaro eta tailerrak emoten da bezala arratzaldeko 4:00 aurrera Usotegi parkian. Se ha metido este ahora. Levanta las manos que las pueda ver. ¿Pero quién coño te crees que eres? ¿Bruce Willis? Toskana. Espermaz betetako ontzia poltsikoan eta klinikarako bidean, non emaztea zain duen ernalketa in vitro bat egiteko, Santik
bere motorrarekin talka egingo du auto baten kontra, zeinaren gidariak ihes egingo duen. Laguntza bilari zela, Toskana jatetxean harrapatuta geratuko da. Bertan, eskopetaren puntan, sukaldari ohi batek kitapena eskatzen dio jatetxearen jabeari. Esto es de locos. ¡Quietos ahí! ¡Oh! ¡Ahora sí que me has dado! Los vecinos han oído los tiros. Cago en la puta. Que esto puede acabar en tragedia. Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Gaur goizian zerua lainotuta egonda eta oraindik zirimiriz egin dau. Halandabe eguerdirako odeitzia saretzen zunda eta zerua ilagarbi gelditzuko da. Bizar egoiziak aire masa beruaua bultzatuko dau barnealdera, baina gurian beruen eraginez brisa altzatuko dau eta temperaturak epel mantenduko dira. Zapatuan, haiziak ipar ukitsua hartuko dau eta izan leike behodeizak agertzia. Temperatura maksimuak apur bat bajatuko dira. Arratzaldian, girua ezegonkortuz jungo da eta izan leike lekuren baten trumoi ekaitzak jotia. Domekan antzeko girua espero da. Zeruan izan leike behodeizak agertzia. Arratzaldian ezegonkortzera egin eta izan leike ekaitza jotia. Temperaturak gitxi igoko dira. Hurrengo asterako temperaturak desente igoko dira eta emoten dau Iberiar penintzulan kokatuko dan depresio gune batek ekaitz girua eragingo dabela astian ziar. Inigo Kaltzagortak izuntza arraun elkarteko baporetik estropadetan ataratako argazki honekin agurtzen gara. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.